Agurterdi berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Ohorezko txandako ontziak prest dira. Lehen kaletik Urdaibai arituko da, bigarrenetik Zarautz, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Hondarribia. Kosta zaio pixka bat Hondarribiari, estatxarekin nahasirik izan direlako, baina kokatu dira ongi dirudienez. Eta prest dira laurak, eta lehorretik oneritzia eman dute. Itxasoko epaileak azkar astinduko du beraz banderatxo gorria. Ohorezko txandako indartsuenak hementxe ditugu. Kastrok eginiko denbora hobetu nahian, jakina Getxoko 29. ikurrina irabazializateko. Bandera gorria, bera, eta abiatu dira. Badakite, azkarregi hasi ezkero, 3 segundoko zigorra izango dutela, eta formal epaileak bandera jetxi artetenak zain, zintzo. 20. segunduaren zain gaituzu. Hor dira. Oriok estropadaren buru hartu du. Segundo batera Urdaibai eta Zarautz, 2 segundora Hondarribia. Gogoratu Kastoren denbora, orain arteko honena, bigarren txandako garaileak markaturikoa, 20 minutu eta 14 segundo. Eta San Pedro da gaurko sorpresa esan beharko dugu. Sorpresa ez dugu hartuko, denboraldi ona egiten ari direlako, baina Castroren atzetik eta Pedreñaren aurretik San Pedrok gaur gutxienez 7 puntu bilduko ditu, eta hori benetan garrantzitsua da Baldaren gizonentzat. Baina orain bandera izan daiteke hemen jokoan. Orio bizkorra abiatu da, 2 segundo orain Oriok Urdaibai eta Zarautzi, Hondarribia 3 segundora. Orio tarrak ziztu bizian hasierako txampa horretan baserri. Bai, nik uste dute lauek ere borroka estu hortan, ez? Horrezko txanda izango litzakena bezala dela, zailkapenean lau honenak, eta esan daiteke ikurrina jokuan hemen izango dela, ez? Lau hauek ez dute amurreman nahi, ez dute utzi nahi, eta ikusirik Gipuzkoako txapelketan, eta ze borroka izan duten astean zehar, nik uste dute pixka bat horrei jarraipena eman nahiko diotela, ez? Hemen dira, Bizkaiko txapelduna Urdaibai, Gipuzkoako txapelduna Zarautz, eta jakina Orio eta Hondarribia nolabait Gipuzkoako txapelketan gertatutakoa ahazteko, emaitza on baten bila. Eta badakitzu Orio bigarrena izan zela, Zarautzen atzetik Hondarribiak ordea, lehen ziabogan, arazoak eta baliza ez zuten behar bezala utzi, estriborretik utzi, gero berriro atzeruntz eta hortxe joan zitzaien estropada, eta justu-justuan sailkatu ziren laugarren tokian, meritua du, eginiko lanak eta izango dira bai, aste artean Euskadiko txapelketan. Orain Oriok segundo bat Urdaibairi, 3 segundora Zarautz, 5 segundora Hondarribia, eta lanak laugarren kale horretatik baserri. Bai, kanpo aruntze haizea jo egiten du, laugarren kale hori lau hoitan txarrenetakoa da, baino nik uste dute esan ditekela laugarren kaletik Castrok orain arteko denborik honen egin dula, eta gero ikusi berko litzake beste taldekideen artean lortu ezkeo tarte pixka bat lehenengo kalea aruntze etortzeko aukera duzula, naiz eta ez lehenengoa erdi pareko bigarren aruntzeko kale horreta pixka bat olatua eta haize hori pixka bat aprobetxatu nahi dira. Haizea pitin bat behera, badakizue, bakoitzean ari garela, neurtzen hori orain, baina hor da datoa, Orio buruan, 2 segundora Urdaibai, 5 Zarautz eta Hondarribia. Aurrera Jon Valentziaga. Frantziz González Etxabarri, Hondarribitaren ordezkaria, izango da, Frantziz bandera gozea, seguro, Hondarribia aldean, aurreko asteburuan ere, bekira, azkenerako bigarren 2 postu, garai batean Pulidor bezala, eta, horixe, izango dela, ja, dagoeneko banderatxo bat eskuratzeko asmoatako goa, seguru bai. Bai, noski, gogoa badagoela, ez? Ikusten ari gara, ari garela hurbiltzen, ez? Goiko postuetara, hortxe gaude, banderaren inguruan, baina oraindik ez zaigu tokatu, eta ea noiz den gure aukera. Gaurkoak astera egin du momentuz erreferentzia zuentzat ez dira honak, 5 segundura, baina izango dezue, Gipuzkoako txapelketan maniobra eskasea, txarra, egin ondorenean, hau zapore hori, gozoa bihurtzeko kokoa. Egia esan, hasieraz da oso ona izan,
eta badakizu hauei bentaja txikia eman da, gero zaila dela rekuperatzea, ez? Bueno, hendik esperantzaz da galdu behar, eta hortxe jarraitu behar da lanean. Segi lanean, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Oriok ontzi bateko abantaila du Urdaibairen aurretik. 6 segundora, 2 trainerutara Zarautz eta 8 Hondarribia. Errenta handiak kontutan hartuz oraindik lehen luzean garela. Eta 165 metro falta dituztela. Kanpoko balizara hurbiltzeko Jose Luis Arquizia. Eta lau taldeak eneko indartzu egizani, baina aldeak ja nabarmentzen ari dira, naiz eta lehenengo luzea esan, Esan txanda honetan dauden lau talde hauetatik Hondarribia dela irabazi ez duna oraindik. Hori jokiru bandera baditu irabaziak, Urdaibaik 2 eta bere txapelketa, eta Zarautze Gipuzkoako txapelketa irabazi du. Hortaz, Hondarribia oraindik lehenengo puestorik ez du egin, bigarren batzuk baditu, eta hor leian, eta oraingo badirudi zail izango dula gaurko irabazten. Oriorentzat 4:45, 2 segundo gehiago Urdaibairi, 4:17, Castroren denbora hobetu dute hauek, Zarautzek ez, 5:02 eta Hondarribiak ere ez, 5:03. Hauek harturiko denborak, eta maniobra ostean Orio indarrean, hemen dira Gau Bizkaiako gizonak, ababorretik Carlos Rodríguez da, hankekoa, eta istriborretik Txato berezi hartua. Oriok Urdaibairi orain 4 segundo, 8 Hondarribia eta 9 segundora Zarautz. Oriotarrak dena ematera abiatu dira, ea orain zer gertatzen den bigarren luzean, eta bigarren maniobraren inguru horretan beste azterketa bat egin ahal izango dugu seguruenik Baserri. Dudarik ez dago luze guztiak desberdina direla, eta luze bat aurka balin badutzu beste itzulian alde pixka bat, eta hori aprobetxaten jakin egin behar da, ez? Hortaz, luzera amaieran denbora estropa derdia da, ziabogaia nola ateratzen den, eta ja pixka bat beste irakurketa bat atea daiteke estropadan zehar, ez? Oriok 5 segundo orain Zarautzi, Zarautz orain errekuperatu eginda pitin bat, eta Urdaibairen parera 5-6 segundora dira.